Deialdia, edozein egilei zabalik dago. Bakizu, 4 egonaldi egongo direla, bata izango da Kimuak 2008ko egile batentzat, beste bat Labo Clermont Ferrandeko ataleko zuzendari batentzat, eta beste bat Donostia Zinemaldiko eskola topaketen egile batentzat. Eta beste 4. egonaldi hori Euskal Herriko egile batentzat izango da. Eta, eskatzen da bakarra da, pixkat hizkuntza zinematografikoetan eta ekoizpen moduetan esperimentatzea eta berrikuntzaren bat lantzea. Egonaldia eskaintzen da proiektuak garatzeko, berez. Orduan, eskatzen dieguna da memoria txiki bat aurkeztea, gero aditu talde batek ikusiko ditu proiektu horiek, eta behin aukeratutakoan urrian egingo den egonaldi hortan proiektuak garatzeko baliabideak emango dizkiegu. Egonaldia hasiko litzake irailaren 21ean, zinemaldian, ez da oraindik proiektuak garatzeko momentua izango, baina bai nahi duguna da Donostia Zinemaldia aprobetxatzea, hemen halako ekitaldi bat izan da. Egile hauek hemen bertaratzen diren profesionalekin kontaktuan jartzeko eta hemengo egitarau profesionalean batez ere murgiltzeko eta aberaz daitezen esperientziaz. Eta gero irailaren 28ean hasiko litzake egonaldia, eta esaten duzu moduan, klaseak eta eduki ditzakete, egingo dena da, baita aukeratzen diren proiektuen arabera egitarau bat osatu. Ideia da, gero proiektu horiek bukatu eta ikustea, ahal bada 2016ko zinemaldirako, ikusiko da, proiektu bakoitzak azkenean bere ritmoa eta bere beharra ditu, baina Donostia Zinemaldiak eskaini du oso plataforma hona da gainera proiektu bat erakusteko eta bere egitaragoa eskaini du eta baita Tabakalerak emango ditu lanak. Batetik, agian erakusketa bera, askotan proiektu hauek zirkuito oso itxia daukate eta oso mugatua, orduan erakusketa bai izango dela oso hainkorra. Baina egonaldiak baita eskainiko die beraien proiektuak garatzeko beste modu bat, Tabakalerako Ubik Mediatekako fondotara sarbidea izango dute, Euskadiko Filmategiko fondotara baita, eta hori azkenean egunero zaukazu proiektu bat garatzeko orduan. Izena ematen hasia jendea, baina apirilak batera arte uzten diegu EPEA, eskatzen zaien informazioa igotzen juteko, ez daukate dena batera igo beharrik. Orduan, segurunik azkeneko gunean jasoko ditugula gehienak, baina bai dago interes bat eta deitu jendea galdezka eta espero erantzunan bat izatea. Apostu berezi bat egin da erakundean artean, luzera begira kontsolidatzeko proiektu moduan, bai hemen mailan eta nazioarteko mailan. Espero da sendotzea eta plataforma garrantzitsu bat izatea.